ea behingoz konturatzen gean zenbaterainoko garrantzia daukan mundu emozional guzti honek, emozioak leku guztietan, une guztietan eta momentu guztietan bizi ditugu, orduan ez bali madiegu benetako lekua ematen, gure gizartak ez du hobetuko, orduan benetan garapen hori, barne garapenaren indarra handia, lana handia egin barra daukagu kanpotik asko garatu gara, eta hori ona da, bai, ze zientziak asko aurreratu du, gauza asko daude, baina ez bali magea konpasatzen bata bestearekin, amildi hontan erortzen jarraituko dugu, beraz, benetan barne mundu hori guazen bultzada handi bat ematea, Telmo. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Adimen emozionala. Ongi etorri gurera beste behin, eta gaur Maitane adimen emozionala hitz egingo dugu. Gai nahiko abstraktua askotan, baina gaur hemen konkrezio puntxu bat emango diogu, ezta? Bai, gai honek badauka bere mamia, gaitasun emozionalataz beti hitz egiten dugulako, emozioak alde batetik bestetik, baino lantzea asko kostatzen zaizkigu. Eta justuk momentu hontan nerabezaroan, mito asko deuzestu nahi ditugu, ze, askotan uste ditugu bereien kapritxoak diala, baino hori baino asko zere gehiago dia. Tortarako, Goleman, ekarriko dugu gurera, Goleman da berez inteligentzia eta adimen emozional hitza lehen aldiz ez, ekarri zuena, eta hortik egingo dugu gaur gurik ez, tiraka pixkat ulertzeko, zer dan emozioen mundu guztia, hau ere oso abstraktua da, eta abstraktua da neri ez, konkrezio pixkate ban bardiago guk ulertu eta landu alizateko, eta benetan, inoiz baino beharra handiagoa daukagu egia da, paleolito garaiko emozioak ditugu, ez ditugulako ezer landu asko hitzegin, eta, leku guztietan azaldu bai, baino landu oso gutxi. Baliabide gutxi jarri dira batzuta mai gainean, hori burutzeko ez, eta horrei nola daiteko buelta bat, edo bi eman nahi dizkiogu, eta hortarako, Maitanek ondo esan duen bezala Golem adituaren gana joko dugu, bera baita hornetan referente guretzat behintzat, bai, ez? Bai, eta berak 5 zutabi, 5 pasoz hitz egiten zuen, eta hoiek landuko ditugu. Ze egia da orain arte alderdi emozional eta mentala kapritxoak bezala ikusi dira. Eta kontura bargea ez gehala kapritxoak, baizik eta gure gizaki bezala, beste zati bada ez, osasuna da, osasun fisikoa, emozionala, mentala eta soziala. Eta gaur emozional horrei begirada emango diogu. Sakontzen. Guazen ikustera 5 zutabe hauek, ez da Maitane? Lehenengoarekin hasteko zer dugu? Lehenengoa, eta nik esango nuken garrantzitsuenetakoa dala, eta gehien ahazten deguna, dala autokontzientzia emozionala. Hau egiten dugu pixka saltatu, edo azkar pasatzen geha bestetara, ze konturatuko ga 5 pauso hauek, edo 5 zutabe hauek, lehenengo 3 daudela zerikusia gehiagokin guk norberak egin barra daukan lanketarekin, eta gero hoiekia besteekin. Eta autokontzientzia, gaur egun nik esango nuken daukagun gabezirik handienetakoa, hau da, konturatzea zer sentitzen ari garen. Ze gauza bada, nik lehenengo momentuan sentitzen den lehenengo emozio primario hori esango genduken, baina nik naiz begiratzen pixka bat horren azpian zer dan benetan gertatzen ari zaidana. Eta hau autokontzientzia bat berdegu, harakatu beharra daukagu, eta hortarako gorritzen dugu pixka bat, hau egiteko ze pasoak behar duten gazteak guk heldu bezala ondoan egotea, ez? Eta hemen lehenengoa da ondoan egon. Entzute aktibo hori, ez? Entzute aktiboa. Eta entzute aktiboarekin dator legitimizazioa. Sentitzen dugun hori naiz eta guk ez ulertu, baina bai ondoan egotean berari akonpainamendu hori eman. Eta horrek ahalbidetzen du ikaragarri pertsona baten mundu emozionala. Ze askotan gauza traumatikoak ez dia bakarrik trauma hori sufritu egulako, baizik eta horren isiltasuna da traumatikoa. Bai. Orduan, emozioi buruz hitz egin ahal izateak egiten duna da emozio bat transformatzeko bide hori hartzea. Orduan, benetan ondoan egun, entzute aktiboa, legitimizatu. Eta legitimizatu honetan ez bakarrik kanpokoak berekiko, baizik eta norberak bereak ere. Eta hortarako, badago gako bat oso garrantzitsua dela idazketa terapeutikoa. Egunerokoa, orain dela urte asko, askok egiten zutena, eta nik ere egiten dutena gaur egun, jendea jakingo balu, benetan, ikusiko balemazen duten zenbateko garrantzia daukan idazteak, ze kanporaketa bada.
eta idazten dugunean hausnartu egiten dugu. Normalean gure pentsamenduak ez dute zertarako balio. 85% gure garuna nahiko neurotikoa da, eta pentsamenduz jositako makina honek askotan ez dizkigu gauza hon asko ekartzen, baina idazterakoan erreflexioak dia pentsatzen dugunari, eta hori bai da oso aberasgarria. Baina askotan ez, gure pentsamendua joaten dira etorkizunera, gertatuko den hori eta gai ez garena izango, ez? Erantzuteko, azkenean depresioaren osagaiak. Era bat. Dira horiek, eta bestetik baita ere atzera joaten da, ez? Eta bizi ditugun esperientzia horien barrena joaten dira, eta nolabaiteko urduritasuna, antxitatea sortzen digu. Beraz, bai, oso garrantzitsua iruditzen zaite orainan murgiltzea gure garuna, ez? Gure pentsamendu guzti horiek, gauden tokian eta momentu horretan, ez? Bai, ze hor gaina oso jako garrantzitsua dago hemen, ez? Autokontzientzia honetan dala, momentu hortan ni orainan nagoenean, hausnarketa hori egiten nagola, eske hor kreatibitatea etorri daiteke. Nola erantzun momentu hortan sentitzen ari naizenari, baina nik ez balimadet identifikatzen zer nagon benetan sentitzen, ze bestela guk egiten duguna da errua bestei bota, ez? Besteak egin dit, besteak, besteak eragin du zerbait zure barruan zegoela. Bestela besteak ez dauka zertan zer eragin beharrik, edo paso egingo genuken. Orduan, mugitu du zerbait gure barruan dagoena, eta hortarako oso garrantzitsua da gero nik horrei erantzun bat ematenteko, baina eski autokontzientzia ez balima daukat, ez dago erantzunik, eta gure nerabeei hau gertatzen zaie, erantzunak normalean ezkorra dielako. Zergatik die ezkorrak? Ez dutelako ulertzen za gertatzen zaien. Eta hau egiten dugu pasa, lehenengo pauso hau da, bakize pasatzen da, Telmo? Salto. Karo, salto, eske lehenengo pauso hau da. Ez duetekinik ematen, urtetako prozesuak izan daiteke, autokontzientzia hori hartzea, eta gune ditugu, ez, ja, ni, claro, eske, nahi dugu gizartean korrika egin, eta lehengo hau landu gabe, egiten nahi geana da korrika, baina ez du balio zertako. Eta honei da, egiten duguna da salto txori, benetan ez egin salto, eske honek albidetuko ditu beste guztiak, hau gabe faltsua da, ez da inteligentzia emozionala. Esango genduken emozioaren lanketa mota bat bai, baina inteligentzia emozionala ez. Eta hortarako dator gero bigarrena. Hori da, hau behin oinarrituta edo mamituta deunian behintzat, joan gaitezke bigarrengo zutabe hau jorratzera, izango litzatekena autogestioa, ez? Nolabait labur bilduko genuke ondorengoan, gure sentimendu edo esperientzia desatxegin horiek, alde batetik legitimatu, bestetik balioztatu, eta azkenik toleratu, eta erantzun adaptatibo bat eman. Hori da, esan duguna, lehengoak egiten duna da, nik konturatzea, zer gertatzen ari zaiten, eta bigarrena da, nola erantzun nik horrei ez. Lehengoaz balima daukat, erantzuna ezingo da oso koherentea izan. Orduan hau, bai jumarra daukatela bata bestearekin. Eta hemen, autogestio, autorregulazio honetan, badago gakotxo bat, nire kasko erabiltzen detena, nire egunerokotasunean eta kontsultan ere, da ikastea askotan egitez, zerbait egin dugu edo zerbait pasa da, eta orainera ekartzen gaituena da esatea, gelditu, ez? Erreakzio bat, norbaitek zerbait egin dit, eta erantzun beharrean, egoten, geldi. Geldi horretan, sentitu ze pasatzen nahi zaiten, ze gertatzen ari da, eta gelditze hortatikan, nik egin barra dauketena da, alde jarri, edo zerbait neri on egiten bukatuko didana, eta benetan erantzun bat ematen dena emozio horri. Eta ez edo zein erantzun. Hori da, adibide pare bat jartzea dugu, ez? Adibidez askotan gertatu izan zaigu, anai helduagoak ditugu, edo, gazteagoak, nolabait gure nebarreben kiko, nolabaiteko jeloskortasun bat izatea, ez? Eta beti gaixikusi izan da, ez? No ezintzara jeloskorre egon zure aizpataz edo anaiataz, ez? Egon zaitezke. Zinezuna da, jeloskortasun horren ondorioz, muturreko bat eman. Claro. Orduan, nolabait, esan dugu meselaxe, legitimatu, ez? Emozio hori, bilatu zergatia, ez? Balioztatu, nundi datorren, eta gero, toleratu erantzun adaptatibo bat eman, ikusi zergatia, eta ez fizikoki erantzun, baizik eta ikusi zerk eraman nauen aurtara, ez? Karo, hor oso ondo esplikatu ez dutelmo, azkenen ez balimαδegu legitimizatzen sentitu dezakegula, ez? Enbidia, orduan ze pasatzen da, orduan urrengoan golpea jungo da. Eta askotan gizartan hau da pasatzen zaiguna, ez dugu guk, nik kontsultan ikaragarri ikusten da eta hau, eta da, zenba sufritzen dugun askotan gure pentsamendu mota edo emozio mota batzukin. Ez karo, gu horrotatu dezakegu, gure gurasoak horrotatu dezakegu, gure ondokoa beste gauza bada, nik hori onartu, landu, gestionatzen balimadet,
ez dauka erantzun txarrek euki beharrik. Ze pasatzen da, nik ez dut onartzen hori pasatzen da, nik ez dit inorka albidetu hori sentitzea. Ze esan diate hori txarra dela, orduan ze gertatzen da, barantzuna desegokia izango dela, ez adaptatiboa izango. Eta oso garrantzitsua da lanketa hori. Batez ere emozio desatxe egina. Erabat. Ze ez baitugu balioztatzen, ez baitugu onartzen, eta toleratzen, nolabait, izango nuke, Bai, enkistatu bezala egiten dira. Bai, gaiztotu, gaiztotu egiten da. Zauri bat azalean gertatzen den bezala exe. Guk hau ondorengo modura ulertu genezake. Trauma psikikoa balioztatu ez den emozio bati erantzuten dio. Zauri bat egiten dugunean azalean, eta garbitu beharrean, tirita bat jartzen badiogu zuzenean zer gertatzen da. Zauri hori infektatu egiten dela ez, eta gero supuratu egingo duela ez. Nolabaiteko ekintza edo bizipen emozionalki potentea bizitzen dugunean, eta nolabaiteko zauri emozional bat sortzen dugunean horre guztiak guregan, zauri hori hitz egin, legitimatu eta gainditu beharrean kontrakoa egiten badugu, isilarazi, lurperatu nolabait, egiten ari garena da, azaleko zauri horrekin egiten ari garen gauza bera tirita zuzenean jarri, eta zer gertatuko da, zauri emozional hori infektatu egingo dela, eta gero supuratu egingo duela, eta nola supuratzen du zauri emozional batek, hortik denbora batera, ziurrenik, egoera baten aurrean, jokatuko dugu, bai konduktualki edo emozionalki modu batera, momentu horretan ulertzen ez dugun erreakzio bat, baina isilarazi dugun emozio hori hitz egiten ari dela. Iragarriko digu. Eske ezin du ez hitz egin. Hori da. Ze, jendeak uste duen gauza bada, gauza emozionalak pasa egiten diela, ez? Pasada, ez da pasatzen, akumulatiboa da, Osea, gure gorputza da inteligentzia hondien daukana, eta gure gorputza emozionala, ze guk mentala buruan esango genduke, baina gure gorputzak erregistro oso bat dauka guk bizidegun guztitik, eta hori akumulatzen juten da, ez doa, eta ez bali madegu albidetzen norabaitetik anateratzen, barruan gelditzen da. Eta adimen emozionala eukitza ez da emozio politxak izatea. Ez da denbora guztian zoriontxu egotea, ez da denbora guztian irrifartxu egotea. Adimen emozionala izatea da, ez, zuko sondo esan dezunten mono bezala, emozio deseroso horiek eta gainak gizartean oso fama txarra daukatenak amorrua, asarrea, tristura, frustrazioa, antxietatea. Eske beharrezkoak dira. Osea, bai ala bai, osea, guk eguraldian ezin dugu ekaitzak kendu, ez, Euskal Herrian, esango, ekaitzak kendu itazkegu ez, eta eskerrak ze gure natura, gure paisaia eta gure identitatea euriarekin bat doa, ez? Da hemen berdina da, eguzki egon daiteke, baino lainoak daude ekaitzak dare eta beharrezkoak dira. Eta horrekin bizitzen, ikasi behar dugu. Erabat. Eta orduan, kontu ze bestela askotan ematen du pertsona bat adimen emozionala daukala, dala emozio honak bakarri dituenean. Eta hau ez da horrela ez, denak izan bar ditu, bakarrik ematen diola, osea, onartzen ditugula, eta onartzen ditugun hortatikan ahalbidetzen ditugula. Ez da erreixa identifikatzea, askotan, ez da. Garbi gelditu dela, eta labur bilduz, autogestioa izango litzateke, bigarrengo zutabea, legitimatu, balioztatu eta toleratu, erantzun adaptatibo bat ematen ikasi behar dugu txiki-txikitatik, alde neurrian, eta hortik jauzi egingo genuke hirugarrengo zutabera dela motivazioa. Motivazioa. Hau ere, esango genduken hiru hauek dira, barnekoak, autokontzientzia, autorregulazioa eta motivazioa. Eta zedekan esan dugu guregan oraindikan eta ze askotan motivazioa kanpo motivazioan hartzen dugu. Eta gaur egun daukagun arazo hau da, sare soziala, kanpo kaldean, materiala, gizarte batean gaude, non balore guztiak gurea kanpo kaldean dagon, eta justu kontrakoa da. Motivazioa da gure barne indar bat, barnetik kanpora doana. Eta kanpotik barrura balima dator, izango da momentanioa, iraungo du oso gutxi, eta ez gaitu beteko ezerrez, eta gure gorputzan ez da registratuko, baino barrutik kanpora lortu degun hori, erregistratzen da, gure bihotza betetzen juten da, eske bestak da gehiago burua betetzeko, baino bihotza betetzeko, barnetik kanpora izan barra daukat. Hau da askotan kostatzen zaiguna aurkitzea, ze hor bai egin bar dugula araketa bat. Horretik da autokontzientziaren importantzia hau. Zerk betetzen dit neri. Ze guzti hori ez dugu berdin betetzen. Eta hori guztia aplikatu daiteke
Eta aplikatu behar da ikasketetan baita ere, zenbat aldiz esaten diogu gure txikiari, ez? Hau ez ikasi ez ditu irten bide gehiegi. Hori zenbat aldiz entzun dugun eta zenbat jende frustratu dago gaur egun, zenbat aldiz juntzazu kafe bat hartzea eta gezki begiratu izute. Nik hor esaldi badaukat Elmo asko esatetena eta da, ez da mundua pertsona txarrez beteta dagola, baizik eta egon beharrez duten lekuetan daudela. Eta horrei tiraka gehituko nioke, arriskua ez dagoela goregi jo eta frakasatzea, zentzu horretan, baizik eta beregi apuntatu eta asmatzea. Gaur egun ematen aidan joera handi bat, ez, esango genduken. Eta hau, kontuz ibili bargea, ze kontuz motivazio hori nundik betetzen hasten gean, ze adikzio mota asko hortik datoz, ez, esango genduken ordun barne motivazio hori lortzen dugun momentutikan, indar bat dago gure barruan, horrek egiten gaitula emozio deseroso, egoera desero guztietatikan, ez gustura, inundik inora, ze deserosoa denontzako, baina bai poliki pausoak emateko. Beraz, gora apuntatu eta utxe egiten badugu, ez ezer pasatzen, guk utxe egin du ez beste norbaitek eta horrek alde handia dakarra. Erabat. Eta pasako ginake laugarren, eta hau, laugarren eta bosgarren honek jabai diela ja nitik atera, ez? Eta besteekiko eta gu kontemplatzera. Eta laugarren hau, gaur egun ere karentzia handia daukaguna eta askotan eskatzen dieguna gaztei lehengoak landu gabe, empatia. Eta ezinezkoa da, lehenengoak garatu gabe hau ondo burutzea. Izan ere, empatiataz hitz egiten ari gara, eta empatia burutzeko lehen da bizi ondo ezagutu behar dugu gure buruak, ez? Azkenean proiekzioa da, ez? Guk zer sentituko genuken egoera hoietan, pertsona hori izango bagina, ez? Erabat. Eta hemen gaina, ze empatia ez da besteak bakarrik ulertzea. Zen nik guztet hau askotan konfunditu egiten gea. Empatia da nitik atera eta besteren lekuan jartzea, nahiz eta ez ulertu, ez konpartitu, baina bere lekuan jartzea. Eta hori askoz gehiago da, baina eska nerabe batek askotan kosta egiten zaio oraindik ze ez daki biegandik ateatzen, oraindik egoikoak edia eta egoikoak izan behar dugu, gaztaroan, ze ni zer gare sortzen justo Telmo, nire nia, ez? Ordun hori da, hor egon barra daukate. Bai egin behar dieguna da laguntzen jun poliki bereien gandik atera, eta besteak zer sentitzen duen horrekin kontaktua egiteko. Orduan, benetan horregatik lehengo hauen garrantzia, imaginatu barne motivazio ez duen pertsona batek. Telmo, zuk uste duzu empatia lantzeko kapazitatea berdina izango dula? Ez du, horregatik benetan, askotan ikusten ditugunean gazteak gauza ez empatikoak egiten, bueltatxo bat eman barko gendukenea aurreko pauso guzti horietan lagundu diegun arakatzen, ze helduok eta gaur egungo gizartak hau egiten dugu, edo nik usteet esparru askotara bakarri begiratza daukagu helduok ze burrukatan sartzen gean, ez? Eta ze burruka dauden langiro askotan, politika mailan. Orduan, nola, ez adibide horrekin beraiek empatikoak izatea eskatzea, ez? Ikusten dutena egiten ari dira, ere. Orduan, hau oso garrantzitsua, baino besteak landuta. Eta funtsezkoa horrengo zuta beri bide emateko. Erabat. Edo gizarte trebetasunak izango liratezke. Eta hau da askotan Telmo egiten deguna, eta gehien bat hezkuntza mailan edo kanpo kaldean, eskatzen diegu ja trebetasun hori izatea. Eta justo behar dutena da nerabe azaroan, gehien behar dutena da, laugarren eta bosgarren puntu hau empatia eta trebetasun hauek lantzea. Ze bestea poliki hasiko dia egiten, baina hauetan behar gaituzte, ze ez dakite. Ez dute naturalki atera oraindik ere, eta guk egin behar dieguna da, naturalki poliki beraiei hori ahalbidetzen. Eta hau gabe, gaur egun, nik esango nuken, gure karentzia handienetako bat, harremantzean dakar, eta gizarte trebetasunak falta zaizkigu, baino oro harren erabeei eta helduoi ikaragarri. Hori adibidez, praktikara ekarrita, ikasgeletan, ez jamaitare, baina, ikasgeletan, askotan zer gertatzen da, borroka bat ematen balin bada, bi umeren artean, edo neraben artean, adoste txokora bidaltzen ditugu zuzenean, ez? Eta barkamen askatu. Agian lehenengo aurreko zutabe hoien lanketa baten murgildu beharko ginateke, ez? Zer sentitu dut, zergatik sentitu dut hori, eta guzti horrek zertara eraman nauen eta ze ondorio ekarri dituen, ez? Lanketa guzti hori egin ondoren, agian, gero, prest gaude ez, pausu hori eman eta aparkamena eskatzeko.
baina hasiera baten ez da momentu ez, hasiera lehengo batek sentitu beharko du, min egin dut, ez? Eta zer da nik beste bateri min egitea, eta errespontsabilitate hori hartza, eta besteak amorrua, asarrea sentitzea, baino, bakizu pasatzen zaigun heldu hoi, Telmo, emozio deserosoa, konfliktuaren emozioa, asarrea, ez ezkegu gustatzen, segureak moitzen ditu. Tardu nahiago dugu dena lasai mantentzea, eta etxean ere ez, nago hezkuntzan bakarrik, etxean ere. Baina konturatu bargea, espazioa behar dute ze bestela, gero, aterako dira, atera behar ez duten lekuetan. Orduan, emozio guzti horiei bere lekua utzi behar diogu. Legitimatu. Era bat. Eta trebetasun horiek lantzeko baitu bestelako tresnak baita ere, eta nola ez inor ez da jakitunik jaiotzen, ez? Beraz, trebetasun horiek lortzeko trebatu egin behar gara, eta gizarte edo pertsonen arteko harremanaz ari balin bagara, bazerrobe, baino denbora igaro. Jendearekin. Eta hortan, ni uzet parte handia, edo parte, garrantzi handia duela, jolas libreak, ez? Era bat. Gaur egungo pantaiak, individualismora eraman gaitu, gure indikan ere gehiago isolatzera, eta horrek egiten dunara, gure gizarte trebetasunak ez, lehen pertsona baten gana gerturatu eta galdera bat egitea etzanen beste kontatzen, eta gaur egun igualku asapetikan ez bali bada, ezin diogu galdera hori egin. Ez gara gai. Orduan, imaginatu hor bai egin degula atzera pauso handi bat, eta horrek egiten dunara da ere, gu ez konturatzea gure zailtasun badala, ez dala herramienta bat erabilgarriagoa bihurtu dalako, ez, horren atzean izkutatzen ari naizela dala. Nere gabezi asko. Txiki-txikitatik bultzatu behar ditugu kalera, ateratzera, pantailei gabe, distrakziorik gabe, eta harreman hauek sustatzera, eta bizi ikasketa guzti horiek jasotzera, zen nahi gabe jasotzen ditugunak dira, ez? Kalera joan, inolako kontroli gabe, eta bertan aurkitzen ditugun egoeren aurrean, ikusten dugu, ez? Nola jokatu, nola aurre egin, bai norbanako bezala, baina baita taldean, ez? Kuadrian edo gure lagun giro horretan, ez? Zerre hoiek, kezka hoiek, arrisku egoera hoien aurrean, nola baiteko trebezia, tresna hauek garatzen joaten gara, nahi gabe edo nahita. Bai, hori da, eta jolas libro honekin asertibitatea landu ez. Esatea da, nik nire emozioak sentitu ditzazket, baina beste ere nola transmititu jakin, ez? Modu egoki batean, ezezko bat lasai esaten ikasi, ez? Eta ez gezki sentitu ezezko bat esaten dudalako, karo orduan, bitu taldean eta kalean orzen bat gauza ikasten genituen gaur egun falta dienak. Orduan, imaginatu, 5 zutabe hauek, 5 paso hauek, zenbateko lanketa daukaten eta ze ere gutxi daukaten etxeetan, instituzioetan eta kaleetan. Benetan, nik apostatzen dut ikaragarria unere mundua da, nik asko sinisten dut hontan, eta nik beti galdera berdina egiten dion nire buruari, eta zuei ere egin nahi dizuet dela, zuek uste dezue, esan ditugun 5 paso hauek landu izan bagenitu, gaur egun gauden gizartean egongo ginela? Gudak hainbeste emango zirela? Nik uste dut ez Telmo. Era bat adoz zurekin maitane. Beraz, eman diezagun guzti honi duen garrantzia, espazioa eta presentzia gure bizitzetan, eta hortarako vitamina dosiak. Maitane, vitamina dosi batzuk jorratuko ditugu jarraian, ezta? Bai, eta lehengoa ea behingoz konturatzen gean zenbaterainoko garrantzia daukan mundu emozional guzti honek, emozioak leku guztietan, une guztietan eta momentu guztietan bizi ditugu, orduan ez bali madieku benetako lekua ematen, gure gizartak ez du hobetuko, orduan benetan garapen hori, barne garapenaren indarra handia, lana handia egin barra daukagu kanpotik asko garatu gara, eta hori ona da, bai, ze zientziak asko aurreratu du, gauza asko daude, baina ez bali magea konpasatzen bata bestearekin, amildi hontan erortzen jarraituko dugu, beraz, benetan barne mundu hori instituzioetatik, lekuguzetatik, etxeetatik, kaletik, guazen bultzada handi bat ematea, Telmo. Funtsezkoa. Eta bigarrengo pildora izango litzateke, gogoratu emozio desatseginak ere legitimatu, balioztatu eta toleratu egin behar dugula, eta erantzuna adaptatio bat eman. Eta horretan, oso lagungarri egingo zaie gure txikiei, gure presentzia, gure entzute aktiboa. Askotan, liburu hau, idazterakoan, helarazi digutena, ondorengo izan da, entzunak eta ulertuak izan nahi dugu, eta ez epaituak. Beraz, adi, egon neraben garrasiari. Bai, oso ondo entzun dezuen bezala, epaiketa gutxiago, entzute aktibo gehiago eta emozio gehiago, ze oso mentalak bihurtu gehan gizarte batean gaude, eta hori ona izan da momentu batean, baina orain bihotzari kasu gehiago egin behar dugu, así que
Altxa bihotza. Eta altxa osasuna. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.